A ver, amotoko danontzako, a ver, kriston karrera guapo inule gaur, ezta? Karreri bera ez da izin oso politia, oso ari gila lehengota, asfalto pilo bat, Maria Pozik, asfalto ustoinako, baina orokorrean ez da izin olako karrera laburtu injabe, orden kendu dabe bastante superatzen do parte politienak. Bueno, zera zinio politiek, zera jauzi, estretra purtu, egin ju sortzi behatik jamargarren, oso pozik, eta bueno, ontxe guezela oso biule. Atzoko karrerin gani, moize, gaur justo bajatu dule vertikala, ezkeneko parte izin da vertikala atzeko ginule. Atzoko egunek ezteko zer ikusirik gaurkuaz, atzoko zen euskiz egon zan, beste ambiente beste bat, japones ambiente handi jau, ze gaur bai dau pro ambientie. Hor gorri oso pozik, inune bierraz, eta bueno, taldeko lan badarez, gora gu! Eta hoxe, hartzin dagoeneko, gure seleccionadorea maravilloso eta maskota maravillosue berai bezkerrik asko, Alaini bezkerrik asko, Andre Pekiston karrerin jau, amagozgarren den jau, dos ondo, Julen erretirauen ja minekak, baina bueno, horape zilik beti ondorin, da bueno, orokorrien oso posik gauzela, eta bueno, hemen garaitukula purtsuat pare bat egun, eta kontako, Hala, eskerrik asko!